bi arduradun izan dut zian, Maider, ni, eta behin arduradunak izendatuta gero, intzan lehenengo bilera ireki bat, komunikazio mundun zeilena bideratuta bereziki, baina, baita ere, orokorrean, komunikaziokiko interesazekan zendizuta, bilera gerturatzeko. Lehenengo dela, amabi lagun egon lehentzian, da gero tarten paja batzuk eukiren ditu. Gero bai ondia, badidez, bideo gintza guztia, eraman duela Urtzik eta Maialenek, behatek bileretan ez du parte hartu, baina bideokin inbertzen dana behatekin du orduan. Taldeetan ikan ez zian, baina azkenean taldeko kidezian baita ere. Beamondarrez oroitzen gara, Bergarako besarkadaz, Eibarko armekildako gorriz, ta beltzen pelotakadaz, aztu gaite... Prentxaurrekok antolatu, prentxaurrekoen kasua, prentxaurrekoak deitu, komunikabideekin harreman hain, gero prentxaurreko bitan eman berdan materiala guztia prestatu, kasu hortan, webgunia baita ere, hasieratik diseinua ikastolen elkarteakin baien laguntza auki genuen, baina gero hori elikatu behar da, zare sozialekin hori egunerokotasunen martxan eman, aldizkari bi aleatea dira, aldizkari horiek prestatu, idatzi, horretak markin lanketa guztia. Azkenean, gero burua etortzen zuten gauza gehiago, bengoia ez zitenak etortzen, baina gero askotan igual ez beste talde bat ziritu zaila komunikazioa dela, kartela pegatzea ere komunikazioa dela, ez? Eta, igual batzutan olako batetak atzio zegu, baina, Oñazarredo Gamboatarrak, Zuhaitz bereko famili, Karlista batek liberalari, Teilatupeak iskali, Arzailuz edo Garaiko etxea, Mili edo polimili, Zugabe ezin inora joan, Zurekin ezin ibili, Alger Siberta ajuria enean. Azkenengo asten ingenuna zen agenda moduko bat, azkenen kasetari guztik nahi duelako, azteko astian zehar nahi zuelako baita ere nola zegoan kontua, azkenengo aldaketak, entrevistak eskatu dizkizue, orduan entrevista hori dana bideratu, eta gero egunen bertakua gertatzean gutxurera edabide guztik nahi du egiten edo koordinatzaileekin edo lehendakaria edo zuzendariarekin, orduan agenda moduko bat ingenuen, danai toki bat diteko gutxurera eta hori antolatzeko. Bandotako herria da hau, euskara edo erdara, ezker eskubi mirri edo porro, diario edo gara, atxaga sarri lete laboa, tauluze joaten bada, zaborragatik elkarriltzeko, kapazak izan. Hombre, urtean zehar esan nahiko ondo moldatu gaz, azkenen lanak nahiko banatu da aldizkaria bat, pertsona batek eraman du ardura, eta nana zen ardura, baina pertsona batek denbora gehiago eskaini jo horri. Webgunia zare sozialanekin nik gehiago arduratu nahiz hortaz. Pixka lanak bat zauden erdi banatuta, orduan, nahiko ondo moldatu da. Gero eguna begira, arazo handina izan zen, batez saria komunikazioa baiteiak esentziala egin, internetakin arazoko ditu. Nik uste bestela jendeko puruz zala arazoa, nahiko jende baginala, baina hori teknologia pixka kontra auki genuen da hori zen, pixka hasieran arrankatzeko hori, baina
Herria txikota, kilometroak 2014.